Amabosgarren ipuña. Lapurra eta etxetxakurra. Lapur bat zebilen gauez. Gauza asko osten. Eta heldu zen aberats baten etxera. Irten zion atarira. Zaku ora handi eta etxe zain. Egoten zenak eta diotxa. Zer dakarzu ona kaltegin geisto horrek? Erantzun zion lapurrak, ago izilik, txo ogizati bat, eta ez egizu zaunkarik, ez auziki niri. Diotxa txakurak, ematen didazu ogi hau, ondo naiz, edo zure estelgile itzan nadin? Eratzuten dio lapurrak, ematen dizut isil xaritzat, zuk salatu gabe sartu nadin etxean eta eramateko zuk behar ez dituzun diru eta beste kauzak. Baina, diotxa zakurrak, nork emango dit niri bizi naizen arteko ogia hiltzen badidazu nire jabea, edo eramaten badizkiozu dauzkan diru eta beste ondasunak? Naizenuke oraingo ogi puska bategatik galdu dezadan bizitza guztiko ogia? Emango zenidake zuk gero behar dudana? Ez duzu errukiri gizonentzat, bihotz gogorraren jabea zara horientzat, eta izangote zara bigunago niretzat? Ez ziot nik ogia ematen didanari doiorkeria eta isil saltzerik egin nahi, eta bai gorde bera eta etxeko gauzak. Hala bada, zoaz laster etorri zaren bideetatik, nahi ez baduzu nik hemen nire hortzekin zu apurtzea. Ez da nire estarritik lapur ogirik igaroko. Ipuin honek adierazi nahi du, ez dela inoiz lapurren estargile izan behar. Morroi eta mirabeek gorde behar dituztela kontuz etxeko gauzak. Eta ez etxelapur izan, ez etxelapurrei lagundu. Ogia ematen duenari zor zaiola leialtatea eta beharra egitea. Irakasten digu txakurrak, ez estaltzea lapurrak.